Etortzagatik, gure asmoa gaur da aplikazio berri bat aurkeztea, merkatu soziala irekitzeko asmoa dauka aplikazio honek, eta nire ondoan daude Blanca Voice garatu dutenak aplikazio hau, bai? Blanca Voice alde batean, Erreaz Euskadiko arduraduna, bai? Eta merkatu sozialako arduraduna, eta Arkaitz barkatu. Arkaitz izenak daukat. A ber. Bai, Arkaitz antza da eskurako kidea, bai? Eta lankidetza zuzendaritzak parte hartu zuen proiektu honetan, deialdi orokorrean, eta babestu zuen ekimen hau, bale? Zentzu honetan, bi kontu besterik ez nituzke azpimarratu nahiko, bai? Alde batean edo lehenik garapen edo lankidetza zuzendaritzak ez gaude bakarrik garapen bidean dauden herrietan, baizik eta gizarte honetan ere bai, oso garrantzitsua da guretzat gizarte honetan egin duguna, nolabait, azken finean sustraian harreman injustu asko oinarrituta daude gure kontsumitzeko modua, eta gure kontsumitzeko moduarekin zerikusia dauka harreman ekonomiko injustu horiek, bai? Eta horregatik oinarrezkoa da ohitura, kontsumitzeko ohitura horiek aldatzea, bai? Eta bigarrenik gustatuko litzaidake azpimarratzea oso importantea da teknologi berriak erabiltzea beste eredu ekonomiko bat sortzeko, bai? Teknologia berriak ezin dira bakarrik erabili Amazoneko edo beste multinazional batzuetako produktu edo zerbitzuak erosteko edo saltzeko, baizik eta baita ere beraiek erabili daitezke mundua aldatzeko, bai? Eta gure sistema kapitalista ere humanizatzeko edo aldatzeko eskala humanista batera, bai? Decía en castellano decía en euskera y ahora voy a deciros en castellano que la Dirección de Cooperación participa en este proyecto, que se trata de una aplicación nueva que de alguna manera nos da información sobre aquellas iniciativas comerciales que tienen un fondo ético y que están basadas en unas relaciones, digamos, económicas justas. Lo ha desarrollado la responsable del mercado social de Erreaz Euskadi, Blanca Voice, y un representante de Eskura, Arkaitz Antza, que luego ellos explicarán los detalles un poco de cómo funciona la aplicación. Para nosotros es fundamental por dos motivos principalmente, ¿no? En primer lugar, porque la Dirección de Cooperación tiene vocación de estar más allá de los países, digamos, en vías de desarrollo, es decir, para hacer políticas de desarrollo de verdad y para hacer unas relaciones económicas más justas, tiene que ver, y es importante, las ayudas a la cooperación al desarrollo que hacemos en los países con rentas más bajas, pero desde luego lo que sí que es mucho más importante es llegar a la raíz y a los problemas estructurales de nuestro sistema de crecimiento económico, ¿no? Y en ese sentido, como consumidores, tenemos un poder importante, y es un poder que tenemos que reivindicar y que tenemos que ejercer hacia unas relaciones económicas más justas y hacia un modelo más equilibrado, ¿no? Y más sostenible. Y en segundo lugar, a mí me gusta el proyecto. Creo que es importante señalar, además, que
las nuevas tecnologías no solo pueden servir para traernos de alguna manera los productos y los servicios de Amazon y las grandes plataformas internacionales, ¿no?, de las multinacionales, sino que también tenemos que impulsar a través de las nuevas tecnologías pues el pequeño comercio, el comercio local, los productores locales y los de kilómetro cero, ¿no? Al fin y al cabo pues es mucho más sostenible, más comprometido con el territorio y sobre todo también mucho más ecológico, ¿no? Y bueno, y sin mayores explicaciones, yo creo que lo mejor será que le voy a pasar la palabra a ellos dos, que son de alguna manera los que han desarrollado la aplicación, para que nos explican un poco de cómo funciona, ¿no? Te paso a ti. Vale, pues Blanca Boix, le paso la palabra para hecha de su. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko etortzagatik, eta gaurko egunean merkatu sozialan mugikorreako aplikazioa aurkeztea etorri gea. Eta lehenik eta behin nahiko nizuen aurkeztu zer da merkatu soziala. Merkatu soziala hor ikusten duzuen bezala da ekoizpen, finantziazio, kontsumo eta komertzializazio espazio bat nun herritarrok gure kontsumo aukerak burutzeko aukera dakaun. Eta ze ezberdintasun daka merkatu normal batekin, ezta? Irizpide ezberdin batzu jarraitza ditula. Alde batetik, parte hartzen duen erakundiak ekologikoa dira, etikoak, kooperatiboak, demokratikoak, feministak eta normalean ebai lokalak. Eta batik bat garrantzitsuena da pertsonak eta inguruak kapitalan gainetik jartzen dituela. Hau da, behaien helburu prioritarioa ez da benefizioak maksimizatzea. Eta gaur egun Euskadiko merkatu soziala, Olatuko eta Arreas Euskadin barruan dauden erakundiak osatzen du, eta oraintxe bertan dira 116 entitate. Eta horien barruan dazkau ikusi aldezuen bezala, aholkularitza eta ikerketako 16 entitate, aisialdi eta kulturako 4, komunikazio eta irudiko 18, lankidetza da sensibilitateko 13, eta beste hainbat sektore dazkazue, gaur egun 16 sektoretan uste da dekaula banatuta merkatu soziala. Eta lurraldeka hitz egiten, batik bat Bizkaian daude gaur egun merkatu sozialeko erakundiak, 92 daude, eta Gipuzkoan 58, Araban 25, eta gero badazkau batzuk estatu mailan ematen duenak zerbitzua, oraintxe bertan irudiala. Eta, iniziatiba guzti hauek bizibilizatzeko, behaien artean harremanetan jartzeko eta herritarrei hurbiltzeko sortu dugu aplikazio hau. Bai da garrantzitsua esatia, Reas Euskadik eta Olatukopek garatu deula aplikazio hau, baina izan da merkatu sozialan parte dian erakundiei esker, eta hauek dira Eskura, Talaios eta Honenpro. Eta hain ere kidiak Arkaitzek aurkeztuko igu nola funtzionatzen duen. Ikusten dugun bezala, aplikazioaren lehenengo pantaila oso sinplea da, hizkuntza aukeratzeko aukera daukagu, eta behin hizkuntza aukeratuta jairikiko litzaiguke lehenengo pantaila izango litzatekela mapa. Ikusten dugun bezala, mapa honetan ikusi dezakegu, benetan zein den guk dakagun ekonomia sozialaren ondarea askotan ez jakina dena eta jende askok ezagutzen ez duena. Horregatik, lehenengo fase honetan jo dugu divulgaziora eta harreman hori sustatu ahal izatea eta jendeak entitate hauekin harreman hori egin ahal izatea, ez? Baina garrantzitsua ikusten genuen ezagutza fase hori ematea eta orain merkatu sozialak bere garapenean ematen duen salto horrekin, ez? Divulgaziotik interkooperaziora ikusten genuen merkatu sozialaren aplikazioak ere bigarren fasean divulgazio fase batetik interkooperazio fase baterako salto hori eman behar duela. Hau da, elkarren arteko harremanak sustatzeko salto hori.
Orduan, ikusten dugun bezala, hemen daude entidade pila bat, baina zentratzen bagea entidade batean eta bertan klikatzen badegu, ikusiko dugu nola agertzen zaizkigun alde batetik entidade horrek ze sektoretan parte hartzen duen, eta bertan ere ikusi ahalko dugu behian dagoen fletxa moratu horrekin nola jun gaitezken entidade horretara. Hau da, hemen ikusten dugun bezala da argazkia eta tituloa, edo entidadearen izena, eta gero fletxan sakatzen badegu, ikusi ahalko dugu alde batetik sakatzen badegu argazkian ikusi ahalko dugu entidadearen informazio guztia, hemen ikusten dugun bezala, hau dago banatua bi partetan bezala, bat da goiko partea, eta ikusten dugun bihotz horretan eman diezaiokegu entidade horrei like, gustatzen zait. Eta gero ikusten ditugu bestalde batetik telefonoa eta e-maila, eta gero ditugu sare sozial, pixkat beraien deskribapena, sare sozialak, eta gero mapan nun kokatzen diren. Eta baita ere ditugu ze sektoretan parte hartzen duten. Orduan, hau da pixkat beraiekin interaktuatzeko dakagun espazio hori, ez? Eta ikusten dugun bezala, telefonoa sakatzen badegu, zuzenean irikitzen digu beraieri deitzeko aukera. Hau da, zertarako behar dugu entidadea, behar badegu entidade honekin harremanetan jarri, lehenengo kontaktu horrekin eta klik batean, ja zuzenean beraiekin harremanetan jarri gintezke. Bestetik, e-maila sakatzen badegu, berdina, baina e-mailaren kasuan izango litzateke, orduan, beraiei e-maila zuzenean bidaltzeko aukera. Eta ikusi nahi badegu, benetan zein den alde batetik beraien Twitter kontua edo beraien jarioa sare sozialetan, eta guk mobilean Twitter deskargatu alin badaukagu, zuzenean Twitterreko aplikazioan irikiko zaigu beraien perfila. Orduan, eta bestela, webguneak izaten dira normalean entidadek eukitzen dituzten erakusleio digitalak, eta bertan ikusi ahalko dugu zer egiten duten eta zertan lagun gaitzaketen. Jarraitzen badegu, ikusten badegu hor fletxitan sakatzen badegu, zuzenean irikitzen digu mapa, eta esaten digu oinez, zenbat denbora tardatuko genuken bertara juteko, eta nola gerturatu gintezken. Eta Google Mapsek ematen dituen aukerekin, beste hainbat modutara nola iritsi gintezken gure entidadearen gana. Orduan, maparen kasuan, baditu aukera ezberdinak, dela sektoreka filtratzearen mapa, eta kasu honetan ikusten dugu nola sektore bat aukeratzen badegu, soilik sektore horretan parte hartzen duten entidadeak agertzen zaizkigun, eta logo aldatzen diogun hobeto ikustarazteko ze sektoretakoak diren. Sektore ezberdin pila bat daude, beak Blankako sondaipatu duen bezala, eta bertan filtro ezberdinak egin ditzazkegu. Baina baita ere badaukagu beste aukera bat dela izenez filtratzearena. Hau da, ez badakigu ze sektoretakoa den eta bere izena balin badakigu, horreukiko genuke entidade hori topatzeko aukera. Hori. Eta mapan, hori izango litzateke mapan daukagun aukera sorta, baina baita ere badaukagu mapan beharrean zerrenda batean guzti hauek ikusteko aukera. Hemen ere sistema berdina da, filtratzeko modua berdina da, eta hemen ere dakago alde batetik logoa, beste alde batetik zenbat jendek eman dion gustatzen zait edo atsegin dut, eta beste alde batetik ze sektoretako parte diren beraien deskribapen motzarekin batera. Hortaz, bi modutara aurkitu genitzazke bilatzen ditugun entidadeak. Eta hemen kasua berdina litzake, beraiekin interaktuatzeko aukera. Beste hori filtroak berdin aplikatzen dira, eta hemen ere zerrendan aterako zaizkigu bakarrik aukeratua ditugun entidade motak. Bestetik, hemen irikitzen zaigu menu orokorra, hemen eukiko genuke, hemen eukite ditugun aukera dira zer da merkatu soziala, nun azaltzen den oso motzean zer den merkatu soziala, katalogoa litzakela entidade sorten multzoa bai mapa eta bai zerrenda, eta gero estalde batetik berriak eta ekimenak, ez? Gero aurrerago pixkat azalduko ditugunak. Eta hemen dituguna da merkatu soziala eta reasekin harremanetan jartzeko bai webgunea, e-posta, Twitter kontua, Facebook kontua eta Instagram kontua. Eta bukaeran kreditoetan ikusi ahalko genuke zeintzuk izan gehan proiektuaren parte garapenean. Orain,
zer da merkatu soziala ikusten dezuten bezala motzean esplikatzen dugu, eta gero ja berrien atalean ikusi ahalko ditugu berri, ekimen eta eskariak. Hau da, 3 motatako ekimenak aurre ikusi ditugu, eta berriak dira notizi hutsak, nun notizi motza jartzen dugun, baina gero linka daukagun webgunean notizi hori ikusi ahal izateko. Eta gero hemen ekimenetan bai daukagu punto bat dela ekimenera nola joan, lehen ikusi dugun fletxita berdina, baino baita ere ekimen hori gure agendan txertatzeko aukera. Hau da, gure mobileko agendan gehitzeko aukera. Aukera hau iOSen ez dago, beraiek ez dutelako ahalbidetzen, baino ea bigarren faserako egin dezakegu nolabait hori ahalbidetzea. Eta eskarien kontua pixkat konplexuagoa da, eskarien kontua izango litzateke entidade batek abal sozial bat eskatzen duenean, edo auzolanerako laguntza behar duenean, eta horrelako eskari bat egiten duenean, horrekiko luke aukera eskari hori egiteko, eta behin norbaiteke eskari horrei erantzuten balin badio, entidadeari iritsiko litzaioke e-mail bat, ez daki zeinek zureki parte hartu nahi du honetan, eta orduan entidadea berarekin harremanetan jarriko litzake. Orduan, hori ere kontemplatua dago, egina dago alegia. Eta hemen ikusten dugun bezala, ekimen batek, bere deskribapenak eta barre ukitzeaz gain, hemen ikusiko ditugu ze funtzionalidade gehitu dizkiogun. Hau da, hemen kalendarioan sakatzen badegu zuzenean gure kalendariora gehitzen da, ordua, eguna eta hori dena, eta jarrita dagoen deskribapenarekin horrela etzaiguaztuko noiz den ekimen hori. Eta zean klikatzen badegu, mapan ikusi ahalko dugu nola joan gaitezkeen ekimen horretara. Eta gero hemen daude ikusten dezuten bezala zea ezberdinak, notizi eta ekimen ezberdinak, eta notizien formatoa da oso antzekoa, baina notiziaren azalpen txikia ikusten dugu, eta gero info gehiago nahi badegu, webgunera bertan jungo gea notizi oso hori irakurtzea. Orduan, hori da pixkat ekimenen atalari, berriak eta ekimenen atalari dagokiona, eta gero hemen eukiko genituzke bai merkatu sozialaren webgunea lehen aipatu duten bezala, eta bai Reaseko Twitter eta sare sozialen kontuak beraien jarioa ikustarazteko. Eta azkeneko puntuan, e-maila ere posible diogu bidali beraiekin harremanetan jartzeko, eta azkeneko puntuan ikusiko dugu kreditoetan zeintzuk izan garen proiektua aurrera eraman degunak hemen ikusten den bezala. Hori da pixkat lehenengo fase honetan aplikazioa daukana, lehen esan duten bezala hau lehenengo fasea da, orain falta zaigu bigarren fase honetan interkooperazioari ateak irikitzea eta hori modu atsegin batean eta modu eraginkor batean formulatzea benetan hor dauden entidade guztien artean benetan interkooperazio hori bultzatu eta elkarlan horretan jarduteko. Nola erabakitzen duzue nor sartu daitezkeen sare sozial horretara? Azken finean, etikoki oso garrantzitsua da, onartzea nortzuk onartzen ari garen, eta nola gutxi gora bera zer bete beharrak edo... Horra hasieran duda batzuk genezkan, hasieran egin genduna zen erabiltzaile bezala zuk galtzen une registratu bai erakunde bezala, bai pertsona arrunt bezala, pertsona fisiko bezala, baina konturatu ginen sistema horrekin erakunde bakoitzak erabakitzen zula etikoa zen edo ez. Orduan, horren partez, erabaki gendun merkatu soziala ointxe bertan Euskadin akordio bat da, non Olatuko, Peko eta Reas Euskadiko sareko erakunde denak dian, orduan merkatu sozialeko aplikazioan egoteko egon bertzea edo Olatukopen edo Reas Euskadin. Eta horretarako, oso antzekoak dira bien irizpidea, behar da ezuna da, lehen esan deten bezala, irizpide batzuk bete behar dituzu, eta horretako badago eskaera bat, egin behar dezuna, euki behar dituzu babes batzuk, eta sareak onartu behar zaitu, eta behin hori gertatuta, direktamente sartzen dizugu.
eta gero, bigarren pausoa izango da aukera txertatzeko, agian saltzeko edo erosteko, ez? Gauzak aplikazioaren bidez, ez? Posible bada, ez? Horre baitu da dazkau, printzipioz ikusten genduen salmentan aukera, gauza da, sareko entitate pila batek saltzen dutena gehiago dira entitate batzuk beste entitate batzuk saltzen. Beraz, konturatu geha, interesa handienetako bat aplikazio honetan, dala merkatu sozialeko entitateak beraien artean ezagutzat, beraien artean erlazioak sortzea. Azkenean, entidadeek beraien artean dutenea, elkarlanean dituztena ez dira produktuak, ez diot elkarri sartzen, baizik eta proiektuekin interkooperatzen dute eta proiektuak eramaten dituzte aurrera. Horregatik da garrantzitsua horrelako tresna baten bitartez albidetzea interkooperazio hori eta albidetzea benetan proiektu horiek aurrera ematea denon artean. Eta gero bestalde, bai egea analizatzen ekilurrekin dela Euskadiko txampon soziala orentxe da behitza bueltaka, orduan behin ateratzen danean pentsatzen egea sartu edo esartu eta horren bidez albidetu ordaintzea, baina hori bai momentuz itxoiten egea txampona ez dago indikan garatuta. Oso ondo, ondarrean. Oso ondo, eskerrik asko. Zueri.